Hitz egin dezagun Auñamendi entziklopediari buruz, euskal kulturari buruzko informazioa bilatzeko interneteko baliabideen artean entziklopedia honek, Auñamendi entziklopediak 150.000 artikulutik gora eskaintzen ditu, artea, historia, literatura, antropologia eta beste 11 gai batzen dira bertan. Bernardo Estornes Lasak bultzatu zuen 60. hamarkadan Euskal Herriko entziklopedia ilustratu orokorraren sorrera, eta 1979an lehenengo alea argitaratu zuen, baina informazio batzuen arabera zailtasunak ditu gaur egun aurrera egin ahal izateko Lierni. Hori da, egun Eusko Ikaskuntzak kudeatzen du, Auñamendi entziklopedia, digitalizatu ere Eusko Ikaskuntzak egin du, eta esandakoa, krisi ekonomikoak eta informazio baliabideen testuinguru digitalak egoera kezkagarrian utzi dute Auñamendi entziklopedia, jakin nahi dugu benetan zein den situazioa, eta telefonoaren bestaldean Iñaki Dorronsororekin hitz egiteko gara, Eusko Ikaskuntzako presidentearekin, argi diezagun zein den hor da den situazioa. Pasaden astean El Correon irakurtzen genduen informazioaren arabera, hori, krisia hor da, ezta? Auñamendi entziklopedian. Iñaki Dorronsoro, egunon. Egunon. Bueno, ez dakigun zenbaterainokoa den krisi hori, aurreko astean egunkari batean irakurri genuena. Gaur egungo egoeran, zaiet, noiz arte bizera dezaken Auñamendi entziklopediak, edo zein den egoera, zein den bizi duzuen momentua? Bueno, Auñamendiren egoera dago baita Eusko Ikaskuntza beraren egoerakin lotuta, esan nahi dut ez dira gauza independienteak. Eta orduan marko hortan kokatu behar dugu, eta Eusko Ikaskuntzaren kasuan, nik uste dut, naiz eta egoera ekonomikoa kaskarra izaten joan, poliki hori bizka bat bultzada eta proiektu berriak, eta bizka bat hori burua urgainera ateratzeko bide baten gaudela. Eta Auñamendiren kasuan, krisia ez da bakarrik ekonomikoa. Nik uste dute ja bi urte eta erdi eramango ditugu entziklopediakin munduan zer gertatzen ari dan aztertzen, eta beste entziklopediak batzuk ere zer egiten ari diran, eta hor dago momentutan nora ez nahiko potente bat. Wikipedia dela, noski entziklopedia tradizionalak desagertu dira, beste eredu berrietara joaten ari dira beste batzuek. Urte eta erdi edo bi urte daramazkigu pixka bat Euskal Entziklopediari ze ibilbide edo ze planteamentu egin, eta hori egiten ari gara jaurlaritzakin. Gertatzen dena da nora aldaketa hain handia den, ezin dezakegu finkatu garbi nundi jo behar dugu. Eta daude oso ikuspuntu kontrajarriak. Daude persona oso ospetsuak esaten dutenak gure entziklopedia mantendu behar dugula dagoenetan, eta beste batzuk esaten dutenak ahaztu gaitezen horrekin, eta joan gaitezen Wikipedian entziklopedia kokatzera, ez? Orduan horrek eraman gaitu. Bi jarrera oso diferente dira horiek, oso gaina kontrajarria dira. Guk egin dugu, entrevistatu ditugu igual 60 persona, Euskal Herrian kultura mundukoak eta bar, eta hor daude postura oso kontrajarriak. Eta, claro, aldaketa hain sakona da, oso zaila da debate hori garbi azaltzea. Garbi bide bat ematea horri, ez. Orduan, claro, normala da baita, eta nire hortan nago, dirua sartzeko gaurko egunean edozein proiektutan eta holako proiektu batean, pixka bat estrategia bat adostea beharrezkoa da, eta diru publikoa ematen dutenak hori ere beharrezkoa da iruditzen eri. Eta hor gaude, eta nola ez dugun horri erantzun garbirik eman, orduan gure diru sarrerak murriztu egin dira, eta momentu honetan estrategia bat daukagu. Zaten, nik garbi daukat, Euskal Herrian behar dugu entziklopedia bat. Ez dakit digital hutsa, ez dakit Wikipedia antzekoa, behar dugu. Eta moduri badago gaur egun dagoenarekin aurrera egiteko, Iñaki? Nik uste dut bai ez, baina gure planteamendu Eusko Ikaskuntza momentu honetan da, lortzen dugun, ahalik eta azkarren, baita proiektuaren inguruan beste erakile batzuek inguratu, zatik esango dizut, Eusko Ikaskuntzar beraren egoera ekonomikoa oso ahula da.
Eusko Ikaskuntzak momentu honetan oso indar gutxi dauka, olako proiektu potente bat bere kabuz bultzatzeko. Iñaki, irakur genuen informazioaren arabera, urte honen amaierar arte irauteko baliabideak ditu Auñamendi enziklopediak, hori horrela ikusten duzue? Momentuz, Eusko Ikaskuntzan aurre ikusita daukagu, diru kopuru minimo bat, Auñamendiri minimo batzuek egiten jarraitzeko. Hori aurre ikusita dago, Eusko Ikaskuntzak bere diruetatik. Eta horrekin paraleloan, daukagu gutxienez aurre ikusita agostuaren ondoren gutxienez konbokatu behar dugu, mintegi bat edo deitu, Euskal Herrian gai honen inguruan interesa edo konpromisoa daukaten beste eragile batzuekin proiektua mahai gainean jarri eta ahalegindu, zentzu bat ematen dugun, eta ginea hori bultatzeko indarrak pixka bat metatzen ditugu. Noski, administrazio publikoa tartean sartuta. Hemen notizia batzuetan irakurri dunik, administrazio publikoak, Eusko Jaurlaritzak ez duela proiektua jarraitu nahi, nik administrazio publikoakin da Jaurlaritzakin jarraitzen dut, azterketa horretan, eta ez dago ebazpenik oraindik hor. Eta hor gaude, sartuta. Ikusten dugu alde batetik, arlo ekonomikotik bada arazoa, zalantzarik gabe, hausnarketa prozesu bat ere martxan, espero dezagun modu batera du bestera, ondare kultural guzti horrek aurrera egiteko modu aurkitzea. Iñaki Dorronsoro, Eusko Ikaskuntzako presidentea, eskerrik asko gurekin zateagatik. Eskerra zuei, bizka bat informazio ematen albidez errek. Segi ongi. Eta izango dugu elkarren berri.